hasi ziren antolatzen gauzak. Eta antolaketaren barruan, nahiz eta itzaldixak eta geroa antolau, bat zan kabalgatia. Eta orduan erregiak etortzen ziren Santanatik. Eta oso politxe izaten zen, ze justo ama eta bizian, bizi nintzen tukixan, pare-parean Santana da. Eta orduan ikusten zen aldapa guztixa. Orduan antortxekin jaizten zian, eta hori zen niretzako zen pasada bat hori ikustia. Eta bosgarren mailan abilenian, Madu Isabel. Nion bildur bat, monjari, jos. Eta botak egitzen nintzen, baina nik uste bildurragatik. Orduan esan ziaten akala apendicitis, total. Opereuzien, eta ez ala hainbesteako izango esan dena, ururitasunagatik. Hori izan zen Gabonetan. Eta nire desio bakarra zen, mendaroa etortzia, etxea etortzia, bizperan, errege bizperan, erregia nola giztezian ikusteko. Horrek, bestela, ez dakit.